pasadas las 4 konpainiak Route 6.6 lana aurkeztuko du larumatean Iturramako Zibiboxean, ikasturte honetako euskarazko aurra antzerkiari hasiera emanez. Amasei eta hogeita mar urte bitarteko 80 gaztek hasi dute ordaindutako prestakuntza esperientzia hainbat lanbidetarako Iruñeko udalaren 5 lantegi eskolen bitartez. Udala karrera egin die Espainiako padel txapelketan aurren junior zein kadete kategorietan parte hartu zuten Nafarroko adingaben selekzioei. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko Udal eta Kontzejuen Federazioak 2023 arte berritu dute etxegabetzen lankidetza hitzarmena. Botiken eta osasun produktuen Espainiako agentziak ahozko ranitidina duten botikak merkatutik ateratzeko agindu du. Nafarroko gobernuak zaintzaile izateko 14 plazetako oposizio deitu du, izen emateko epea urriaren 30an amaituko da eta frogak 2020ko urtarrietik aintzinera hasiko dira. Quintoko Oianera egingo den bizitarekin hasiko dira larun bat honetan 2019-2020 ingurumen hezkuntzarako eta voluntariotza laguntzeko programako ekintzak. Gaurko eguneko titular nagusiak ere pasatuko ditugu. Pasadas las 4 konpainiak Route 6.6 lana aurkeztuko du larun batean Iturramako Zibiboxean. Ikasturte honetako euskarazko aurra antzerkiari hasiera emanez. Saioa atxaldeko 6etan hasiko da, 5 urtetik gorako aurrei zuzenduta dago, eta sarrerak 3 euroan euskura daitezke. Iruñeko udalak eta Zibibox sareak antolatzen duten aurrendako euskarazko antzerki programazioak larun batean emanen dio hasiera ikasturteari Iturramako Zibiboxean. Route 6.6 antzeslanaz. Pasadas las 4 konpainiak aurrenekoz taularatuko du antzerkia narrazio eta musika uztartzen dituen ikuskizun honen euskarazko bersioa. Antzeslana 5 urtetik gorako aurrendako gomendatzen da. Ikuskizuna 6etan hasiko da eta sarrerak 3 euroan daude salgai Zibiboxean bertan eta webikoitza.pamplona.es zein webikoitza.pamplonaeskultura.es webgunean. Luisak eta Marisa gitarra elektriko oso bereixia jaso dute jaraunzpen bidez, haien osaba Libertok altzoan eraman zuena iparraldetik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera bidaiatu zuenean. Eguneroko batek nola ari bakoitzak gordeta dituen esperientzi zoragarriak biziaraziko dituzte pertsonaiek eta horrela hainbat tokitara bidaiatu eta istorio ederrak ezagutuko dituzte. Route 6.6 narrazio ikuskizun musikala da. Non lekua baitago ala ipuin zein narraziotarako nola hainbat jatorri, gai, estilo eta garaietako musiketarako elementu guztiei garrantzi bera ematen zaielarik. Bai antzeslanerako berariaz sortutako musikan, bai egile eta garaidez berdinetako ipuinetan, askatasun desio etengabea dago azpian. Ikuskizuna taularatzeaz gain fotokol bat egonen da bertan, gitarra elektrikoaz eta olerkietarako errima postontziaz. Hori horrela, ikuskizunaren ondotik argazkiak egiten alko dituzte bertaratuek Liberto Osabaren gitarrarekin. Horregatik, publikoari eskatzen zaio itxura rockzalenaz joateko. Emanaldia ikusi aurretik zein ondotik olerkiak edo biko errimatuak idatzi alko dira eta horiek errima postontzian gorde. Pasadas las 4 konpainia 1984an sortu zuten Inmagurrea eta Belen Otxotorena antzesle narratzaile eta dramatizazio irakasle. Orduz geroztik helduendako, aurrendako, eskolendako eta familiendako antzerki proiektuen alde egin dute. 1985an lehen saria jaso zuten Nafarroko gobernuko Gazteriako departamentuak antolatutako antzerki gaztearen lehiaketan. 2002an, Cuentos de Risa con Luisa y Marisa izeneko abentura zirraragarrian murgildu ziren eta programa horrekin liburutegi, ikastetxe, museo, antzoki eta kultura etxetan izan dira, hainbat lekutan.
Nafarroa, Madril, Aragoi, Euskal Herria, Murtzia, Gaztela eta León, Valentzia, Errioxa, Galizia, Zeuta, Kanaria eta Kolombia esaterako. 2016an Kolombiako Kultura Ministerioko estimulos deialdian irabazi zuten. 0 eta 4 urte bitarteko aurre zuzendutako Plok Plok Plik ikuskizun musikalaz. Horrez gain, formatu handiko ikuskizunak zuzendu dituzte esate baterako udalaren La Pamplonesa musika bandaren 80. zein 85. urte urren ospakizunetan eta Nafarroko 11. bikaintasun sarian. Konpainia gisa musikariei zuzendutako topaketak eta lantegian antolatzen dituzte, kontzientzia eszenikoa har dezaten eta antzerki zein musika esparruko hezkuntza proiektuetan parte hartzen dute. 16 eta 33 urte bitarteko 80 gaztek hasi dute ordaindutako prestakuntza esperientzia hainbat lanbideterako Iruñeko udalaren 5 lantegi eskolen bitartez. 16 eta 30 urte bitarteko 80 gaztek hasi dute beren prestakuntza 5 lantegi eskoletakoren batean. Udalaren instalazioetan gauzatuko dira, 4 landabenen eta 1 hirujoenean, 2021ko irai arte. Atzo goizian, Enrique Maia Iruñako alkateak udalbatzako kide batzuek eta Natxo Barberenak udalaren lantegi eskolen ordezkari gisa ikaslei ongi etorria egin diete. Landabenen hasi dira jada prestakuntzak, energia birgaitzerako lantegi eskolak igelsero lanak, biltegirako eta harria lantzeko jarduera osagarriak, zerbitzu anitzeko mantentze lanak, altzariak muntatzea eta egurra eraldatzea. Hoietako bakoitzan 15 toki daude. Arantzadi prestakuntza zentroan, Arantzadiko ingurunea, baratze zaintza, loregintza eta lore zaintzako lantegi eskolan 20 persona izanen dira. Ikasle 111 baino gehiago emakumeak dira. Lantegi eskolak prestakuntza eta laneratze baliabideak dira, eta Nafarroko gobernuak, Nafarroko enplegu zerbitzuaren bidez eta enpleguko eta gizarte segurantzako ministerioak babesten dituzte. Orientatzeko eta prestatzen hasteko etapa bekadunaren ondotik, etapa praktikoagoa edo tutoretzapeko gizarte ekintzakoa dago. Lan kontratu duna, behin hori eginda ikaslek dagozkien lehenbiziko eta bigarren mailako profesionaltasun ziurtagiria jasoko dituzte, eta beste osagarri batzuk, espezialitatearen arabera. Orgak gidatzeko baimena, laneko arriskuen prebentziokoa, genero berdintasunekoa, gaitasun digitalekoa eta bar. Ezaguera eta ziurtagiri horiek gaitzen dituzte hautatutako lanbidetan aritzeko. Lantegi ekimen hauetan laneratze kopuruak ikasleen 160-a jotzen du. Espezialitatearen arabera eta lan merkatuko uneko egoeraren arabera. Azken horren, eskarietara doitzen dira edukiak urtez urte. Alaber ordainean, garrantzi ezberdinetako lanak eta instalazioak egiten zaizkio hiriari eta horrek askotan 160-a aurrezkia dakar kanpoko enpresen bidez egin balira. Hiriak izanen zukeen kostuaren aldean. Praktiketan zehar ikaslek egindako lanetako batzuk hauek dira. Eremu lorategidunak zaintzea, ziudadelako arresiak garbitzea, gizarte larrialdetarako etxe bizitzak birgaitzea, argaren gaineko zubi historiko batzuk zahar berritzea eta apartamentu babestuak eraberritzea. Iruñako udalaren lantegi eskoletako ekimenak fase asko izan ditu, izan ere lehen lantegi eskola 1986koa da, orain arte 1700 persona jasotute prestakuntza Iruñan programa hauen bidez, eta eskaria mantentzen da. Adibidez aurten 145 laguna aurkeztu dira Landabengo prestakuntza zentroko lantegi eskoleko osotara eskaintzen dituzten 60 tokietako bat lortzeko. Udala karrera egin die Espainiako padel txapelketan aurren junior zein kadete kategorietan parte hartu zuten Nafarroako adingabeen selekzioei. Atzo goizean Enrique Maia Iruñako alkateak eta udalbatzako kide batzuk parte hartu dute udalak antolatutako ekitaldi instituzionalean. Zeinan harrera egin baitzaie joan den irailean Kordoban egindako selekzio autonomikoen Espainiako txapelketan aurren junior zein kadete kategorietan parte hartu zuten neska eta mutilen selekzioei. Kirolariekin eta langile teknikoekin batera Juan Pablo Pereira Nafarroko Padel Federazioko lehendakari ere izan da ekitaldian.
Udaletxeko harrera aretoan izan da eta horren bidez aintzat hartu nahi izan dira Ala Kirola Beranola Kordoban hauxe lortu duen arrobia. Datorren urtean, Nafarroan nazioko padelean, 18 urte zazpikoetan onenak diren 8 erkidegoen arteko txapelketan lehiatuko da. Bai nesken kategorian, jada elitekoa zelarik, bai mutilen kategorian igoera lortu berria delarik. Selekzio autonomikoen Espainiako txapelketan nesken kategorian 15 selekziok parte hartu zuten eta gizonen kategorian beste 15ek. Nafarroak bietan aurkeztu zituen taldeak, neskak lehen mailan lehiatu ziren kategoria mantentzeko xedez eta mutilak bigarren mailan igoera helburu zutela. Lehia aurren junior zein kadete kategorietan izan zen, hiru partidatan onenagatik sailkatzeko kategoria ezberdinen artean eginda. Nesken kategorietan non Nafarroa lehen mailan lehiatu baitzen selekzio hirugarren geditu zen, Madrilgo Padel Federazioaren aurka final aurrekoetan erorio ondotik. Azkenean hori izan zen txapelduna bat bi estu batean, hiru partidetako bi hiru setean jokatuta. Nafarroko taldekideak hauek izan ziren Leire Baldeyou eta Maite Los Arcos junior kategorian. Blanca Arriola, Paula Carril eta Marta Lambies kadete kategorian eta Leire Insausti, Maria Erroz eta Marta Goñi aurren kategorian. Mutilen kategorian Nafarroa bigarren mailan lehiatu zen eta lehen mailara igotzea lortu zuen txapeldun geratu ondotik, bi kanporaketa irabazita eta topaketa bat ere galdu gabe. Selekzioan honako hauek zeuden: David Guzman eta Daniel Zugasti junior kategorian, Markel García, Luis Mari del Pozo eta Javier Belloso kadete kategorian eta Inigo Calvo Aimar Goñi eta Beñat Jaime aurren kategorian. Nafarroako gobernuak eta Nafarroako udal eta kontzejuen federazioak 2023 arte berritu dute etxagabetzeen lankidentza hitzarmena. Eduardo Santos, Migrazio Politiketako eta Justiziako kontsilariak eta Pablo Azkona, NUKF-ko lehendakariak lehendabizikoz 2016 sinatu zen hitzarmenaren luzapena izenpetu dute ostegun honetan. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko udal eta kontzejuen federazioak sinatu zuten atzo 2016-tik bodere judizialaren konseilu nagusiarekin duten lankidetzarako hitzarmena. Nafarroko parlamentoan gauzatu da sinadura Eduardo Santos, Migrazio Politikak eta Justiziako konseilari, eta Pablo Azkona, Nafarroko udal konsejoeko lehendakariaren artean. Hitzarmena Nafarroko gobernua, Nafarroko udal konsejoen eta bodere judizialaren arteko lankidetzarako dago planteaturik. Herritarrek kaleratze eta hipoteka exekutzate prozeduraren aintzinean babesteko. 2016-ko irailaren 22-an gauzatu zen lehen aldiz eta ondorioz egungo luzapena inplikaturiko aldeek sinatzen duten hirugarrena da. Oraingo honetan berriz hitzarmena ez da urtebeteko epean luzatuko. Orain arte bezala 2023-ko irailaren 22-ra arte baizik. Hitzarmenak familiaren etxe bizitza altxatzearen ondoriozko zaurgarritasun balizkoak hautamatea lantzen du, eta baita gizarte izaerako neurriak ere. 2016-an bezala testuak ezartzen duenez, bodere judizialako konseiluaren gobernuari jakinaraziko dizkio persona bat gizarte bazterketa egoeran egon daiteken kasuak, jabe zen edo alokairuan zuen etxe bizitzaren gainean jasandako kaleratzearen ondorioz. Une horretatik aurrera gobernuak eta hitzarmenarekin bat egin duten toki erakundek beraien babes programak aktibatuko dituzte. Programa horiek larrialdi laguntzak ematean, etxe bizitza alorreko bitartekaritzan eta etxe bizitza sozialen foru funtsean alokairu polsan edo etxe bizitza babestuetan dauden etxe bizitzen errentamentuetan zentratuko dira. Baina horrez gain, hirugarren eranskin eta luzapen horrek kaleratze eta hipoteka exekuzio prozedura kasutan datuen lagapenaren gaineko aldaketak sartzen ditu. Izan ere, lehen hitzarmena sinatu zenetik, datu personalen tratamentua eta babesa arautzen dituzten Europako arautegia eta abenduaren 5-eko lege organikoa sartu dira indarrean. Hitzarmen horren bitartez, Nafarroko gobernuak eta hitzarmenarekin bat egin duten toki erakundek berretsi egin dute beraien familia etxe bizitzatik kaleratuak izan ondoren gizarte bazterketa arriskuan geratzen diren personekin duten konpromisoa. Gizartearen aurkako eredu eta politika ekonomikoen ondoriotzat hartzen den etxe bizitza galeraren aurrean babes neurriak eskaintzea bilatzea da.
Hitzarmenarekin bat egiteko interesa duten toki erakundek gai horren inguruan hartzen dituzten akordion kopiak bidali beharko dituzte. Eta hark aldi berean Nafarroko gobernuko lehendakaritza departamentura bidaliko ditu. Botiken eta osasun produktuen Espainiako agentziak ahozko ranitidina duten botikak merkatutik ateratzeko agindu du. Ranitidina daukaten botikak dira Alken, Ardoral, Posen, Zantak eta Ranitidina EFG. Botiken eta osasun produktuen Espainiako agentziak ranitidina konprimatuan daukaten botikak erretiratzea agindu du. Agentziak erabakia hartu du Europan eta nazioartean horrela egiten ari da ere, arretan neurri bezala ranitidinaren fabrikazioan nitrosaminasekin erlazionatutako loikeriak aurkitu baitira. Ranitidina daukaten botikak dira Alken, Ardoral, Terposen, Zantak eta Ranitidina EFG. Nafarroako gobernuak zaintzaile izateko 14 plazetako oposizioa deitu du. Izen emateko epea urriaren 30ean amaituko da eta probak 2020ko urtarriletik aurrera hasiko dira. Nafarroko gobernuak Iruñako San Jose zentroan funtzionario erregimenean zaintzaile izateko 14 plaza deitu ditu. Eskaerak aurkezteko epea urriaren 30ean amaituko da eta frogak urtarriletik aurrera hastea aurreikusi da. Oposizioan parte hartzeko eskariak, era telematikoan azalduko dira Nafarroko gobernuak interneten duen atariko tramiten katalogo urrengo fitxaren bitartez, bertan ordainketa segurua den sistema badago, era azterketa tasak ordaintzeko. Aipaturiko estekan argitaratuko da prozedura arautzen duen araudiaz gain, auzitegiak duen edozein komunikazio oposizio egiten duten personekin onartutako eta kanpo utzitako personen zerrenda edo azterketa datak. Jada, Nafarroko aldizkari ofizialak deialdiren oinarriak argitaratu ditu. Oposizioa bi frogaz osatua egongo da. Lehendabizikoa teorikoa izanen da eta legeria gaien eta deialdi oinarrietan erlazionatuta agertzen diren foru erakundeak gaineko tesmotako 80 galdera erantzun beharko dira idatziz. Bigarren froga teoriko praktikoa izanen da, test motako 40 galdera teoriko praktiko erantzun beharko dira idatziz, dauden edukiei eta zaintzaile lanpostuen gertatu goi diren egoera praktikoei buruz. Deitutako 14 plazak D-mailakoak dira eta Iruñako San Jose zentrokoak, eskubide sozialeko departamentuaren mendekoak. Kintoko janera egingo den bizitarekin hasiko dira larun bat honetan 2019-2020 ingurumen hezkuntzarako eta voluntariotza laguntzeko programako ekintzak, gizarteari eta taldei zuzendutako hainbat hezkuntza eta divulgazio jardunaldi ditu egitaragoak. Kintoko janak larun bat honetan urria 5 okilaren aterkipean bizita egingo da, Aezkoa Kintoko basozainen eskutik oianean egiten diren erabilerak eta ingurune naturalekiko errespetua nolabat etorrarazi ezagutzeko aukera. Ekimena goizteko 10:00 hasiko da eta aurrez izena ematea beharrezkoa da. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak antolatutako 2019-2020 ingurumen hezkuntzarako eta voluntariotza laguntzeko programaren lehen ekimena da. Programak urtero abiarazten dena bi helburu jarraitzen ditu: hiritarrentzat zuzendutako hezkuntza eta informazio jarduerak eskaintzea eta aldi berean departamentuak egindako lanak eta zerbitzuak jakinaraztea. Programatutako lehen bizita honetaz gain urrian antolatuko diren jarduerak 19, 20 eta 27 egunetan izango dira. Zehazki 19 larun batean se busca georreferenciación de plantas exóticas e invasoras en Ezkabarte. Jardueran parte hartu izango da eta igandean 20 la berrueza estelan Araneko zuaiz monumentalak ezagutzea eskaintzen da. Igandea 27an paisajes esteparios Paisajes agrarios, una riqueza desapercibida jardueran parte hartu izango da. Azarorako beste hiru jarduera programatu dira, 9 eta 16 larun batetan izokinei buruzko jardueraz gozatu izango da, eta 24 igandean pasa faunaren gaineko beste ekimen bat antolatuko da. Jarduera hauetan parte hartzeko interesatuak dauden personak guztiak, debalde formulario bat bete behar dute. Herritarrentzako akzio ez gain programak, taldetarako jarduerak ere ditu, aurrez eskaria eta datak hitzartu beharrekoak. Ekimen honen bitartez, basozainak guarderio de medioambienteren lana ezagutu daiteke, eta era, diversitaterako basoak eta bazkak bezalako gaiak, ingurumen naturala babesteko lan bertikalak, iriko fauna ezagutu, ibaia eta bere balioak beste gai batzuen artean.
Gaur lainoguneak nagusi iparraizea ere bai temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Larun batean eguzkitzu egongo da egunaren hasiera eta amaieran tarteka lainotsu. Iparraizea ibiliko da arratsaldean bizi xamar. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira maksimoetan aldaketarik ez edo zeozer igo daiteke. Igandean beste fronte baten etorrerarekin egoera kaiskartzera egingo du. Kantauri xurialdean nabarituko dugu bereziki, bertan zerua oso lainotxo egongo da eta euria ere egingo du. Orokorrean euritikia batez ere eguerditik aintzinera. Lurraldearen hegoaldean lainoak ugaritzen joango dira baina ateri eutsiko dio. Hasieran haizeak hego ukitua izango du, goizean ipar-mendebaldetik finkatuz joango da eta kostaldean bizi xamar. Temperatura maksimoak antzekoak edo pixka bat apalagoak izango dira. Pasadas las 4 konpainiak Route 6.6 lana aurkeztuko du larun batean Iturramako Zibiboxean, ikasturte honetako euskarazko aurra antzerkiari hasiera emanez. Amasei eta hogeita mar urte bitarteko 80 gaztek hasi dute ordaindutako prestakuntza esperientzia hainbat lanbidetarako Iruñeko udalaren 5 lantegi eskolen bitartez. Udala karrera egin die Espainiako padel txapelketan aurren junior zein kadete kategorietan parte hartu zuten Nafarroko adingaben selekzioei. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko Udal eta Kontzejuen Federazioak 2023 arte berritu dute etxe gabetzen lankidetza hitzarmena. Botiken eta osasun produktuen Espainiako agentziak ahozko ranitidina duten botikak merkatutik ateratzeko agindu du. Nafarroko gobernuak zaintzaile izateko 14 plazetako oposizio deitu du, izen emateko epea urriaren 30an amaituko da eta frogak 2020ko urtarrietik aintzinera hasiko dira. Quintoko Oianera egingo den bizitarekin hasiko dira larun bat honetan 2019-2020 ingurumen hezkuntzarako eta voluntariotza laguntzeko programako ekintzak.